Aurpegi baten bila hiria zeharkatu duenak soilik dakizkien gauzak. Jainkoa ikusi dutela begirada anker bat maitasunezko batetik bereiztea ezinezkoa den orduan. Sute eskaileran behera, berandu eskolara, bus leihoetako lurrunean marrazkiak egiten dituen haurraren izua bezala, berandu. Aurpegi baten bila hiria zeharkatu duenak soilik dakizkien gauzak. Ehun begi pareko piztia esnatzen dela hiria. Eta pertsiana bakoitza begi bailitzan irekitzen dela pollikitiraka neska bat uhalari. Eta duela 200 urte jaio izan balitz, itsasontzi bateko belak tinkatuko zituzkeela noski neska horrek. Aurpegi baten bila hiria zeharkatu duenak soilik dakizkien gauzak. New Yorkeko portuan, beren ogibide bakarra leiho altuak irekitzea den langileak, 100 etorkizun igarlerekin pilatzen direla Hudson ertzean oihuka. Ordoa hemendik 6 urtera olibondoen artean fusilatuko duten poeta. Bitartean Federicoren aurpegia ezkutatzen da kamarotean, ulertu gabe, entzun gabe, ikusi gabe, jakin gabe, amorante guztien bizkar hotzetan dabiltzala, Rimbaud eta Lizardi, berataz galdezka.